Uste dugu, gertatzen ari den aldaketa, eta guk eragin behar dugun aldaketa, askoz ere sakonagoa dela, eta askoz ere lotuagoa dagoela herritarren balio eta printzipioak aldatzearekin. Ikusten dugulako, herrigogo handi bat. Herrigintza praktika oso zabal bat, hainbat borroka eta aldarri uzartzen dituena, eta pixkanaka esan bezala ari dena lortzen, herri honetan sakonekoa eta errokoa den aldaketa bat eragin. Garai indido ezta hobetan, badirudienean normanakoa dela bizitzaren neurria, ezinbestekoa delako komunitateak eraikitzea. Gure ustez izatekotan, bizitzaren neurria, gizakiaren neurria, komunitatea delako. Eta gure herrian, Euskal Herrian, komunitate hori herria da, nazioa da. Orain, ekidin ezin dezakezuen zerbait gara. Bai, denbora gehiago edo gutxiago beharko da. Baina nahi ez badute ere, dagoeneko ekidin ezin dezaketen zerbait gara. Dagoeneko herri honetan aldaketa ekidin ezina da. Eta aldaketa horrek ezker independentismoaren izena bizenak eta usaina ditu. Orain, ekidin ezin dezakezuen zerbait gara. Gora Euskal Herria askatuta! Gora herria!